Saria jasotzen. Bai, sobre potola, jarri die, Asier. Hogeita hamasei metro fantasia, Mikel Serrano. Zuborreko alkatea, Jon Luki, bien artean, Iñaki Irigoraz. Bigarren tokian. Txapelak ere, behar ditugu hemen, nubaiten. Hartu gion. Txapelik gabeko txapelik eta arte dugu, ahi ba, Mikel. Gaurko aurtengo txapelik eta erre matemateko. Iru txapel dotore askoak eta iru buru hor txapel horiek jartzeko. Hor da Ander, Asier eta... Hau izan dira ba, Santaluzi abendun amairuko probak eskaini duguna, hogeita amairu plaza, mazazpizinta metro eta amairu zentimetrorekin.
Hor dira aurtengo txapeldunak. Thank you.